Karmen Gaisek zelakoek izaten ziren zuen zaten? Oh, bueno, gobandak etorta zin lehena ona. Lazarbe, Bilboku, Lazarbe, da Madrilen bandie, duen, lehena bandie, baina erreforzetako ba ekarte zituen asko gehitxa. Asko gehitxa, da bandie ba lehen, ama bor bago zen, ba iguel, ogeta marre do barro iguel. Are laguntzeko. Lehena ba espata dantzak eta izate ziren, da, jende asko torte zan Martina, Gero gabine, romeri xedarra, arratzaldin be bai, ekarte zituen dulzain eruek eta zerak, bandia hilaguntzeko eta gero urte baten los konpoxos edo ekarte zituen, da etxe guztosan asko gaztientzako.